kanpoan pixkat eta gero barrua sartuko gara, jakingo duzue noiz. Eta gozatu emanaldia, itxi begiak, bota lurrera, nahi duzutena eri, eta disfrutatu. Estena jaialdiko aurkezpenera. Hasi gara iai irrintzi taldearen irrintzi lana entzuten. Aiaraldeatik datoz eta txalo bero bat. Hau izango da Estenaren 12. edizioa edo. Hemen... Back in time. Oso ondo! Jajoran, a ver, irakurriko Amazazioaren edizia, hemen horietan errentegian egiten diren arte eszenikoen jaialdi hau. Aurten izango da ekainaren 5-etik ekainaren 8-ra. Eta berri bezala, emanaldiak izango dira, Lekona Fabrikan, Izen Kulturgunean, eta denbora bat eta gero berriz Mikel Azulo Kultur Elkartean. Beti bezala, Mikel Azulo eta Aziz Kultur Elkartean ekimenez antolatu dugu jaialdia, Errentegiko udaletxearen laguntzarekin. Eta, asko jako bezuten bezala, baina norbait daki edo, jaialdiaren helburua da edukietan, formetan eta antolakuntza moduetan arriskuak hartzen dituzten konpainia eta sortzaileei plaza bat eskaintzea. Aurten egin dugu prentsaurreko edo aurkezpen ezoiko hau, zen normalean prentsaurrekoa egiten genuen aste tartean, goizez, nahiko bakarrik, eta nahiko bakarrik zenetu, ez horrela. Eta aurten erabaki genuen egitea egun bat aurkezpenerako, egitea 2 emanaldi, ikusi duzue bat jarraian dator bestea. Eta jende zinguratuta, edo estena babesten duten estenak zinguratuta, ze hori da honen funtsa eta lortu dugu, hasi pozik gaude, egun berezi hau jartzeagatik. Zer gehiago, aurtengo gaia edo, indagu sorlekua ditu diogu, eta indagu etorkizunera buelta bat edo horrela. Horregatik, nahi genuen jun origenetara edo, horregatik guaz retrogalaktikoz edo jantzita. Nahi genituelako hartu garaibateko lehenengo edizioetan, zeuden esentzia batzuk edo horrela, tartean kulturgune txiki hau berriz erabiltzea, eta gero ere estenakideen figura. Batzuk igual hemen estenakideak zarete, baina ez teaten entzat, txak badago. Da, besterik gabe, zer? Ez da txapa da insignia. Da, euro eta besterik gabe dauzka abantaila batzuk eta gero ere informazioa jasotzea, eta funtsean estena babestea. Eta hori, larunbata izanik, eskertu nahi dizuegu ona etortzea bai kultura arduradunak, hemen ikusten, baina kultura arduradunak, kazetariak, zu ere, eskerrik asko zuri ere, eta zuei publikoari ere bai, eta bat ere plan txarra, ona etortzea. Zuri eman gaitzia izan. Txaldeon guztioi, eskerrik asko negoteko gonbidatzen arengatik. Egia esan gure herriarentzako luxu bat da. Ez dena bezalako jaialdi bat edukitzea, eta eskertzeko da, bai Zizterkatek eta bai Mikel Azulo berriz ireki honek, hainbeste oroitzapenez, eta hainbeste bizipen ekarri dizkigun Mikel Azulo berriz ireki honek egindako lanari esker, beste edizio, 17. edizio bat edukitzea, eta nik uste dut denok gaudela pixkatola barrena mugituta, eta izan dela sarrera hau, izan dela modu berezian
Nik uste dut herri guztiari eta ez gaindi egindako dei bat, basoko animalia hegazti eta askotan gaitzakiek egin digutena, eta seguru naiz, jendeak arrera ederra ingo diola. Aipatu dezue, badela ez dena arriskuak hartzen dituen jaialdi bat, eta uste dut oso gonbidapen ederra dela ere ikusleontzako ausarriaz, ikusle gisa ere ausarriaz jokatzeko gonbidapen hori gustu handiz hartzen dugu, eta eskerrik asko eta gozatu. Eta pixka bat, gaur ikusten hasteko garen bezala, aurtengo programa oso anitza izango da. Eta, eskurriak ezakiten hau dazka zuten, baina, eskuragarri azkagu horratzetik, orduan, hori izango duzu programazio guztien aurrean. Xetasun guztiekin, eta baita ere estena puntu oso duguna. Baina ingo dugula, errepositxo bat, jakin dezagun denok, zeman izango ditugun, ekainaren bostetik aurrera, bai? Izango ditugu Mikel Urrozen mendia emanalia, Formol Laborategiaren eriotzak Eduardo du izena, Marizaunkaren erreka ondoan bi gezur, San Juango Teatroren Paso a Paso la mirada nómada, Pez Gimboren Daisy Crazy, Las Nenasen Torcides, Herri Arte Eskolako antzerki talde gaztearen Ametsaketan motorrak, eta Rosa Romeroren Soy un baile. Esatea, sarrerak dagoeneko salgai daudela estena puntu webgunean, eta, emanaldi batzuk ordainpekoak izango dira, baina beste batzuk ere doakoak. Sarrera librea izango da, aforoa bete arte. Eta esatea, aurten berrikuntza bezala, jarri dugu salmentan bono bat. Orduan, bono horrekin, emanaldi gehienetara, prezio txikiago batean fotoko aukera izango dugu denok. Orduan, planez dino beha da. Oso esan hartzen, estena puntu webgunean botetxo bat dagoela berdez markatuta, eta bertatik hartu dezakezute. Hola aipamen txiki bat egiteagatik, San Juango Teatroren emanaldia izango da kale ekintza ibiltari bat, izan eman beharko da, eta bakoitzak aurkitxo bat eraman dezan, eta ibilarri guztian zehar, eserita ere ikusteko geltoki guztiak. Eta... Aurkiak konpainia jartze du, Horregatik, lehenengo berrogeita hamarrak eukiko dute aurkia besteek zutik. Aforoa... Esperientzia osatzeko eman izena eta ikusi uneko egunean. Eta, hau guztia esan da, utziko zaituztegu IDTParen Alternation emanaldiarekin. Eta esatea, amaieran egingo dugula gauza txikitxo bat, gero kontatuko dizuegu, orduan ez jun, hola errapaladan, itxun pixkat, baretu eta gero kontatuko dizuegu. Eta, animatu nahi zituztegu, estenak egitera, eta ekainan ikusiko dugu elkar berriro. Eta eskerrik asko etortzagatik. Eta gogoratu, ateratzean, mobilak berpiztea edo hegaldi modua desaktibatzea, ateratzean. Eskerrik asko.